Kutsu klasikoa, zuri beltzekoa, eman nahi izan diogu aurtengo irudiari. The Unknown, Guerras Humanas, 1997ko filma da, Top Browning zuzenduta, Freaks edo Dracularen egilea, hain zuzen ere. Lon Chaney, aktore garrantzitsua izan zen protagonista film hunkigarri honetan. Bestetik, omenaldi bat egin nahi genion baita Orkestra Mondragonen lanari. Ez bakarrik hemengoak direlako, baizik eta fantasiazko estetika beti alde indartsua izangoelako bere lanetan. Baina beste kontu batzuk dauzkagu gaur baita kontatzeko, lehenik gure aurtengo festivalaren antologia, aurtengo ziklo monografikoa. Bide bat ireki nahi dugu noizbenka mitikoak izan diren zine ekoizpen etxeei, eta aurten Canon Films aukeratu dugu. Gure aurtengo erakusketen artean, Expo Sci-Fi baizatu izango dugu gurekin, fantasiazko bidaia, Okendo Kulturetxean, urriaren 26-tik, abenduak 7 arte.